Pasau gara goizeko, 7etan edo, eta tipaz daltzatu goizeko 9:30 arte. Orduan egon gara hemen irakurtzen eta gero, ez dugu gozaldu 11 arte edo. Orduan indiak 11 orden, eta oin goiez erosketak eitxera, supermerkatu. Orduan ez dakit, tipa honegaz dauken persimoniagaz, ez dakit egunen ziaz oso ingo gun, edo oso ingo gun, eta depola zuen berbaitzen juteko kontzertutara eta holan, orduan ez dakit, igual jungo gara egunera kontzertutara, baina pillerra ez dakit pillerra ingo gun. Baina, bueno. Zaitan nena goiez? Erosketak entzera. Ia esmatako también. Torre gara pintura da batera, ze Andreken nahi da berosi pintura batzu, zotan margosteko. Eta gau izartzen merkienak dauzela horre bigarren eskukoak, eta zelan kolorie ez dakik ze koloreatako dan. Zo hartzen da zu botie, 5 dolar gaitxek eta kolorie, da buena. Esan dago bardin jakola, ze kolore da, bardin jakola ze kolore hartu, orduen, edartu. Jungar erosketak eitxera, bazkaldu dugu oso berandu 3:00, neska dugu benetan, ez dakit, ez dauke persimonia bat, eta bagare gozaldu dugu sandwich bat, ordean ondino probeko ziaukegu, baina bueno. Joango gara oin korrika apur bat itxera da ikustera ja zer dagoen hemen inguruen, ze txien ez dago eze behitxeko, ez dago internetik, orduan gauza apur bat aspertute da ezin jakinik zerein, orduan korrika itxera. Da gure etxetxue. Heldu gara korrika etxetik, eta, bueno, grabo dut ali izan dutena, ze kamerari gazteo jako bat erisa, eta orduan ezin izan dut asko grabo, baina, bueno, ikusi dozuenez, bueno, eta gu konturatu gara, zonalde hau da Ronalde baino askoz be pobri haue. Ronaldeeko etxiek ziren nola neukesan jardinek, dana oso zain jute, eta hemen dauz danak erdi apurtute, orduan ikusten da hemen askoz be diru gutxi hau dagoela. Eta, bueno, oin ez dakigu, ia zera falduko gun, ze bazkaldu ez dugu asko bazkaldu, eta faltzeko esan dau berak ingo dagoela Farise, baina, ber, ze Andreek esan dauzku bebai berak ez dagoela arrozi jaten ez ezepez, orduan ez dakit ze motako janaixe jaten daun, ez dago jaten bez oso sanue, jaten dau gauza gitxi, ez dakit zera dingo gu. Baina holan jarretzen badugu, beragaz berba inbierko dugu, ze ona ezin gara egon.